enpleguarekin batera, Gasteiztarron bizi kalitatea mantentzea da gure helbururik nagusia. Horretarako beharrezkoa da gizarte politika bikaina garatzea. Izan ere, kalitateak Gasteiztarrok arlo honetan ditugun bi kezka nagusiei erantzuten baitie. Batetik, bizi kalitatea duina bermatzea, oinarrizko gizarte premiak asetuz. Eta bestetik, gizarte sistemaren jasangarritasuna bermatzea. Egia da iruzurra ezabatu behar dugula gure laguntza sistematik, eta horretarako guk proposatzen dugu eskutuko ekonomia eta lan aurkitze prozesuak gehiago kontrolatzea. Baina hori ezin da erabili gizarte eskubideen murrizketa egiteko, batzuek proposatzen duten bezala. Dena den, gizarte politikak ez dira bakarrik laguntza ekonomikoak. Gizarte politikak eraginkor batek bermatzen du gure adinekoen bizikalitatea, gure familien bizikalitatea, gure seme alaben bizikalitatea. Gizarte politikak bultzatzen du gizarte kohesioa, ongizatea, bakezko bizikidetza, eta horrekin batera gure segurtasuna. Gizarte politikaren bitartez bultzatzen dugu gizon eta emakumeen arteko berdintasuna, eta biztanle guztion gizarteratzea. Beraz, gizarte politikak sustatuko ditugu, beharrezkoa baitira, Gasteiz benetako hiri jasangarria bihurtzeko. Eskerrik asko.